eta entzun da espadakazue laste entzun gezue. Next Euskadi zea dator, programa baino gixo da egitasmoa, Europatik datozen diruak estatura eta jaurlaritzara eta udaletare aiatuko dira diru horiek, zuzenian espada zeharka, goragoko erakundien bidietatik, eta horietarako iruditzentzako prestatu behar gehala, eta hori ere helburu bezala badakau ipinitza, ezta. Pertsonen necesidadiak eta pertsonen etorkizuna, nola bitxi. Erki. Hori izan da, gastuetaz hartuko gea, eta gastuen atalian hitza emango izuet pixkate gobernu taldean batzordietako ardura dakazuen hoi, baina hasiko nahi lehenengo kapitulotikan, pertsonalan kapitulua da hori, eta pertsonalan kapituluan ez dakau berrikuntzan dirik, aurten, izan dalako jornada murrizketa batzuk eta horren osagarriak eta egon dira, baina gainontzian aurreko presupuestuan kopurutik handikua 0,9ko igoera planteatu zuan eudelek eta horren aplikazioa ere jasotzen da, eta lehenengo kapitulu horretan 2.012.000 euro aurre ikusi dira, aurrekontuaren 0,08, eta pixkat, numeruak aldatzen dian neurrixan porcentajeak ere aldautxia, baina iaz ere 0,07,lauan zauan, iazko beste da, kopuru altzau etxen da, baina porcentajetan da pareko du, ez da horre gehikuntza berezirik. Eta lantaldian ere, ekipuan ere, gero ikusiko dugu lanpostu zerrendak eta etorreko dia gero, baina plantamendu berdinak segitzen da, urtian ziarretzen dian lanketak eta etorreko badia ere, ezta. Horren, hori esan da, hitza emango izuet eta zeuek segitu. Ados. Arratzalde hon da noi. Bigarren kapituluakin jarraitzuko deu, eta hau da ondasun arrunt eta zerbitzuak, gobernazioari loturiko hainbat partida agertzen dira tal honetan, eta soluzio izango zanez danak aipatzia, esanguratsuenak aipatzen saiatuko nahi. Lehenengo bi ataletako lerrodenak jarraipenekua dira, baina bat aipatu nahiko neuke, eta da behel garbiketa, hau da eraikin publikuen garbiketa eta komun publikuen garbiketa baitxare. Eta aurten ere, garbiketo honekin jarraitzuko dugu, eta kostako bidean laster jarriko dan komuna ere garbitzuengo da. Naiz eta komuna autolimpiablia izan. Udaltzaingoan atalian eta ota bineten makinen alokairuan igoera bat jarri dugu, 13.000 euro geixo jarri dugu, eta hau da mutrikun eta burumendin bezala, ondarbeltzen ere zona urdina, hau da, ota agunia jarriko dalako. Honetaz gain, aipatu nahiko neuke mutrikuna aparkaleku biharra dagoela, eta aparkalekuen inguruko azterketa bat egiten ari gehala, bai udari begira eta baitxa etorkizunari begira ere. Eta udiai behi da, aparkalekuak nola antolatu nahi du, jendian ugoldiari aurre egiteko. Eta gero bada beste lerro bat, izunentzako laguntza zerbitzua, lerro berri bada jarri deuna, eta da 15.000 euro, eta hau bi alain enpresiakin aigea lanian. Gizarte ongizatiakin jarraitzuz, bigarren kapitoloan baitxa, hola, ipatzekoak esango neuke desgaitxasuna daken pertsonentzako garraio diru laguntza, hau izaten da pixkat beuren egunerakotasunean mutrikutik erten bihar baldin badeu laneako hortan laguntzeko. Gero 80 urtetikan gorako pertsonen bete biharrako ere hor jarri deu partida bat, hor gaixen bat, bai?
Vale. Hor gaixen bat, asmoa da Matia Fundazioakin batea, herri lagunkoia, edo Euskadi Lagunkoia programaren barruan sartzia. Programa honen helburua da adinekuen bizitza aktiboa eta autonomua bultzatzea eta hortan laguntza ematia. Gaur egunean Euskal Autonomia Erkidegoan 78 herri doz, herri lagunkoia sare hortan eta hor sartzeko asmoa do. Eta gero zendian programa, baitxa Matia Fundazioakin batea, eta programa hau da gehien bat familia barruan mendekotasuna daken zenideen zaintzan laguntzeko. Formazioa emateko, aholkularitza psikologikoa, talde laguntzak eta bar. Eta gero bai gai honekin lotuta edo beste partida baten hitzaldiak jartzen doana, baina hitzaldi horrek ere doz bideratuta, adineko pertsonei balixu emateko, estereotipuak baztertzeko eta beuren irudia hobetzeko sensibilizazio hitzaldixak antolatzeko. Kale heziketa programia hori do pixkat bideratuta gaztetxoai, 12-18 urte bitxarteko gaztetxoai. Etxez etxeko laguntza zerbitzua menpekotasuna daken pertsonentzat beuren egunerakotasunean laguntzeko baitxa. Heziketa programak, drogomenpekotasuna programa eta heziketa afektibo-sexuala landuko da bai ikastetxe, bai herri mailan. Gero migrazioan 2020an parte hartze prozesu bat egin deu, bai, elkarbizitza eta kultura artekotasun maixa sortzeko parte hartze prozesu bat, eta hortikan atea dian helburuai aurretxeko, gehien bat izango diala printzipioz hasteko behintzat ongi etorri saioak antolatzia udaletxean bertan, mutrikura kanpotik bizitzea datozen nentzako, eta kultura artekotasun ekintza desberdinak lantzia. Eta kapitulo hontan amaitzeko feminismoa nahi deta itxatu, gizarte ongizate barruan agertzen da, baina bai nahi detesan bere garrantzi propixua dakala eta bere batzorde propixua badakala. Eta hortako 51.000 euro dakau jarritxa, eta gehien bat izango liake aholkularitza zerbitzurako, eskidetza tailerrak antolatzeko 3 ikastetxetan, indarkeria matxistan protokolua berrikusi eta jarraipena emateko, jaixak ikuspegi feminista batetik antolatzeko, emakume erasotuekin esku hartziak eitzeko, eta emakumeen jabekuntza eskola bat martxan jartzeko. Hurrengo hezkuntza, aitzen da, hezkuntzan kapitulu honetan ez aparteko ikastetxeen konservapenak, argin jarrak eta bardak hau, hemen aldatzen izakon gauza bakarra da hezkuntza ekintza jartzen doan, hezkuntza ekintzak jartzen doan hori da berrixa, bakizue iaz euki ginula, martxan jarri ginula eragileak eurok eskauta parte hartze prozesu bat, hezkuntza formalekoak eta ez formalekoa parte hartu zeuena. Horra gertu zian eragile bakoitzan premisak eta helburuak eta hola, eta plan bat eratu da. Batzorde horretikan bi erabakik hartzen zegoen argi, batetikan batzorde bat bihartzala, hori plan hori aurre bateko, eta ezetikan aholkularitza bat bihartzala. Hor jasotzen diena da, plan hori aurre bateko aholkularitzia eta batzorde horrek eroan alditu zen ekintzentzako diru partidia. Horretxe. Bale. Urrengo atalakin jarraitxuz, aipagarri xena bentzat, berdegunien kontzerbapena eta parkien mantenuan lerruetan 40.000 euro geixo jarri dugu, iazkoakin alderatuta, eta hau da, turruntegi parkia txurrundu eta txukundu, eta altzari berrizak jartzekotan gehalako, Zubisa barne, Santa Batan txakurrengunea jartzeko asmoa dakau, ikastolan ere kanpo ere parkia berritzeko asmoa do, eta aurreskolako txikixentzat ere, iaz lurra berritxu gendun, eta asmoa da itxitura bat eta edo aterpia jartzeko. Kale garbiketakin jarraitxuta, mankomunitatea arduratzen da honekin, eskale garbiketakin bakarrik, baitxa hondakinen bilketa eta hiri hondakin solidoen kudeaketakin, eta hau urterokua da, baina badaka bere pisua,
milioi bat eurotikan gora jugaten da aurrekontutik eta. Eta alor horretan, zerbitzu alorrian hirigintzari dagokionez, aipatzeko bezala do arkitekto aholkulari zerbitzuaren kantidade bat geixo jarri deu, aztertu eta legiak eta lagatzen digun enean, saiatuko gea arkitektu zerbitzu hori gaur egun hastian egun baten datorrena gehiagotan etortzia. Kulturan, kapitulu honetan, kulturretxen konservapenak, liburtegien dinamizazio, ohiko gastuak dira, mantendungo ditugunak. Herriko jaixia pixka bajauko ja, aurre ikusten dalako jaixak ez dela izango ohiko jaixak, hori argi da. Orduan, hor pixka bajauko da partidia, eta bestiak mantenduengo dira. Euskeran ikuste zuen lordo etxien konservapena, musika eskolia, liburutegisa. Gazteria jardueretan hor jartzen dira gaztelekua, ludotekia, txantxangorri, eta hor badakau partida berri bat, aholkularitza jartzen doana, hori da sexologo batek eskainiko doan aholkularitzia. Atal honetan, kirolai lotuta, azkenean kirol instalakuntzan, kontserbapenan, gastuak ere 2008an mantenitxon goria, bai kiroldeien kontserbapenan, bai futbol zelaren kontserbapenan, Miroiz pilote lekuaren kontserbapenan. Obra atalari dagokizonez, bide kontserbapen lanetan 140.000 euro mantendu deu, eta mantendu deun arren aipamen berezia egin nahi noan, lerro hausen dalako hain zuzen, ere herritxarron eskarixak erantzutzeko. Bai, hauzo behiratetik jasotakuak, bai txai-mailez, telefonoz edo eskera horri bitxartez. Eta beste lerro badakau, baserrietarako bideen konponketa, herribideen konponketa, eta iaz moduan hemen 50.000 euro jarri ditugu, eta aurten asmoa da, Lasao bidea, konpontzia, Bustina bidea, Galdona auzuan Eulinekoa baserrira doan bidea, eta beste bat ere aztergai, eta baitxa Miskia bidea ere. Merkatuak, hor lerro berri bat ipinireu, dala Merkatu plazaren dinamizazio plana, hortako ipinireu eta 5.000 euro, ikertaldekin proiektu bat goz garatzen Merkatu plazarako, baina bai ikusten dauna da, hori dinamizatuen behar dela. Hau dela eta, naiz eta proiektu hortatik ekarpen diferente batzuk ekarri, bai 2021 urtean, ekarpen hortako lehengo pausuak garatzen hasiko gara. Turismoa lotuta, barkatu, hor ere beste lerro bat sartureu, dala Nautilus mantendua. Mantenimentua aurrikusten dauna da, instalakuntza diferentetan, mantenu lan batzuken bihar diala. Orduan, horri lotuta, bai sarturu partida bat, azken fina mantenu bat espalin bado, kalidadia o bajatzen dihua, orduan, hortako sarturu beste linea berri bat. Garapen sozioekonomikoei lotuta, bai, lehen Josebak esan duen bezala, azkenian, pandemia dala eta, arlo sozioekonomikoa ere afektatuta egotekotan sustua zakaun. Datoan ere esan, pandemian sartu baino lehenuo, martzuan, Mutrigon zauan langabezia tasa zan 8,5-koa, eta urtarrilean do 8,3-koa. Orduan ikusten dana da, pandemia momentu hontan, Mutriku herri bezala, langabezia tasa ez dela altzatu. Horren sustua zakaun, baina mantendu etxen da. Eta bai, herriko enpresetan o zerbitzuetan orokorrian hartuta lanpostua sorturia.
Hau esan da, zerbitzu tekniku lerro berri bat ipinireu, dala zerbitzu teknikoa, 30.000 eurokoa. 2020 urtean estrategis esan zen azken finean lanpostua mantenitzia, 2021 urtean esan gora mantendu danztia. Orduan, lerro honekin nahi deuna da, lehengo elikadura buru jabetza, akuakultura, energia berriztagarria, ordo zen aukerak dinamizatu, implantatu eta lana sortu. Ingurungiro batzordetikan, aurrekontu altzatzen da 23.000-tik 30.000-ra, horrekin beste gauza batzuen artean, Eusko Jaurlaritzako energia jasangarritasunaren legea betetzeko bidean jarri nahi izango dugu, gure udala, joan zen urteko legea, eta horrek implikatzen dugu alde batetik behatokiaren jarraipena, instalatuta dago behatokia, baina horri jarraipena bihartzako, eta gero udal eraikinak gutxi gorabehera gutxika legedi barruan sartu. Hasteko ikastolako eraikina. Horrek eskatzen du alegina, bai gure batzordetik, baina baita beste zeharkako aleginak eskatuko du. Difusioan arituko gara, baita ere, 2020an bezala, eta gero azterlan batzuk nahi ditugu horre eraman, Saturaranen hartzaina errekaren bukaeraren inguruko azterketa bat nahi dugu aurrera eraman, bertan dagoen dikea ia ingurumenarekin adizkidetzako gai garen. Hau da, edo kendu edo behintzat murriztu. Eta gero Ondabarroko ingurumena beste azterketa bat aurrera ateratzeko borondatea daukagu, eremu degradatu hori, irtenbide bat eta erabilpen bat, etorkizunari begirako erabilpen bat bideratzeko. Azkenik, aurten gero aipatuko den bezala, arauak, Patek aipatu du, arauak berrikusten dira, eta mutrikuko eraztun berdea bidea jorratzen hasteko pausotxo batzuk nahi ditugu eman baita ere. Hondartza Katalian, hondartzen mantendu gastuetan 30.000 euro geixo jarri deu. Ia Zudamaieran hondartza inguruen balorazio bat egin gendun, eta ikusi zalako gauzako betu biharra zabala. Eta bestalde, hondartzako zaintzan sorospen eta salbamendu zerbitzuetan, 160.000 jarri deu, hondarbeltz aktibo izango degulako aurten ere. Herritarren parte hartzea atalian, komunikazioan pauso importantia eman da, lehenuak eta beste zenbait gauza zuzenean hasigia emititzen, orduan lerro berri bat sortu dugu emisioak online, 18.000 eurokoa. Horrek zian bigarren kapitulukoak, nolabait udalak hartuko dituen zerbitzuak, ez da, hirugarren kapituluan interesak jasotzen dira, eta interesak lehen esan dugun bezala zorra jeisten ari da, eta eskatuta indarrian dakauzen maileguen interes gehienak ordainduta daudenez, gehatzen zakuz maileguien azkenengo urteak eta azkenengo urteetan interesak asko jaisten dira, mailegu batzuk interesik ere ez dakae, bakarrekan amortizazioetan gaude, eta gainea interes tasa bakizue oso baju dauela, ez da. Orduan, hor 1.500 euroko aurreikuspen bat duin da, baina gitxu izango da, seguru. Eta sartzen gara laugarren kapituluan transferentzia arruntetan. Transferentzia arruntak lehen hainizek indako aipamen bat zuzenduko dut, uste hori izalez da, Joseba. Desgaitasundunentzako garraio diru laguntzak, hori bigarren kapituluan agertu dugu, baina
neure akatza da, zeman dizuten dokumentuan hori du ipintxa, baina laugarren kapitulua eraman biharreku esan, hori laugarren nian sartuko dugu, eta intxusene hoxe da. Laugarren kapitulan jasotzen dira, udalak errazenteitzeko faktura gabe etxen dituen diru mugimenduak, elkarkientzako diru laguntzak, beste erakunde batzuentzako ekarpenak, pixka laburra esan da, hobeto esateko, bai, badaude, dakienak badakita. Azken baten da, transferentziak udalak transferitzen dituenak, oain adibidietan oan txikusik edo eta ulertuko deu zerdian, ez da? Horren, laugarren kapitulua heltzen badiogu. Ainisa? Bai. Lehenguan desgaitxasunena ona pasatzen deu, eta jarraitzen deu, gizarte ongizatiakin. Pentsio eta diru sarrera bajua daken entzako diru laguntzak, batez ere, udaleko zergak ordaindu ahal izateko bai, bisa, zaborra, ura, gizarte larrialdetako laguntzak, lehendikan zauan partida bat, etxian larrialdisak dozenean, hor eukitzeko diru koltsoi bat ordaindu ahal izateko. Adikzio mota desberdin egoeratako diru laguntzak, baitxa, esku hartze programa honetan, arazo desberdinak daken norbanako eta familixako interbentzioak etxen dira. Gizarte sustapen da intzertzioko partida honekin ordaintzen dana da Debabarreneko udaldanen artean ditugun larrialdetako pisuak, Elgoi Barkua eta Sobralosaikua kasu. Gero nazioarteko lankidetzan, oain arte urte askotan, Euskal Fondua elkarteakin batea, herri alde desberdinetako proiektuak finantziatu izan dira, aurten ere jarraitzuko dugu hortan, batez ere normalian izaten da Erta Amerika edo Hego Amerikako edo Saharako proiektuak ere finantziatu izan dira, baina aurten jarraitzuko dugu hortan eta partidia igo dugu pixkat, Aitamari eta Oporrak Bakean programak ere finantziatzeko, Aitamari ere laguntzeko. Eguneko zentroari diru laguntza, horrekin jarraitzen dugu, udaleko helburu bat izan zen bere garaixan, eguneko zentrua martxan jartzia eta laburteko hitzarmen bat sinatu zen, defizita isua baldin bazan, udalak lagundu ahal izateko eta horrekin jarraitzen dugu. Herriko elkartien diru laguntzak urtero bezala, presuen zenidentzako garraiorako diru laguntzak, etxerak elkartiai, urtero bezala, eta hau bai dela partida berrixa, alokairuko diru laguntzak, hau gazterixa batzordetikan eraman da, gizarte ongizatian jarri dugu, baina hasiera baten, gazterixatik eraman da eta gazterixan egin da proiektu osua, hasiera baten, asmoa zen, etxeko alokairua ordaintzeko diru laguntzak ematia gaztiai. 18 eta 25 urte bitxarteko gaztiai. Baina, gero ikusi izan, arazo hau ez dela bakarrikan gaztiena, eta orduan asmoa da, baitxa mugikortasun urrixa edo ezgaitasun absolutua dakenentzako, bananduta o dibortziatuta dozen gurasuentzako, 70 urtetik gorako pertsonentzako, alargunak eta langabetuentzako. Bestalde, pixkat elkarte egindako aportazioetan, aipatzeko batzu, Debabei egiten zaiona, Oinarreri egiten zaiona, Udalbiltza, Euskal Udalen elkartera, Mendi nekazaritza kuota, DBMMNI, Eusko ikaskuntza kuotak, Gaindegiari, Mutriku lantzen ekarpenak, DBGesa, Turismo Dinamizazio Plana, horreia urterokoak. Bai, aurten Debabekoa baja hoin da, gitxitxan gertatzen hori, mankomunidadeko gaztua, talde gehiago sortu dira herrixan, baina ikasle gitxi izan dira beste herrixetako talde eta bidera bihar izan dianak, eta orduan, hori ere gertatzen batzutan, da diru gitxio kostauko da aurten, udal euskaltegiko. Kulturan, horra gertazapuz, hori, izan dago moruan alkatiak diru laguntzak orokorrian. Aitxau deu, hor jartzen dugu kultur taldientzako subentzioa. Lehen esan den moruan, jaixak adibidez, badakigu ezingo diala ohiko jaixak,
lehen ez da itxo kultur jarduerak mantenduengo dialako, guretzako oso importantia da kultur jarduerak, bueno, osasun egoera hau arautzen duen araudixak baimentzen dituzen ekitaldixak behintzat aurre eruatia aldan danak. Batetikan herritxerrak bihar duelako kultur eskaintza, alik eta zabalena, eta sektoria bere, danoak izan moduan oso kaltetu dalako orduan. Asmo izango da, kultur jarduerak aurre eruatia eta berdin, kultur eragileak, lehen haitxo da moduan horrek zaintzia tokatzezako, ez dakigu ze jardun eukialko deuen, iaz dakizen moduan gizienak ez dugu ohiko jardunikan eukit, orduan, diru laguntzak ez ditu ez hartu, ez ditu ez eskatu, baina jarriko dugu kopuru berdina, alkoholitxuek esan jarduera horre danak diruz laguntzak morukoa. Euskeran lerro berri bat zabaldu da, lerro hau ez da berri-berrixea, lehen ere hon izan da beste urte batzutan, baina lagain da, ez dalako erabili, jendeak ez dalako eskau, zabaldu da lerro bat, euskera formazioa biako leuken jendeak, herrixan ezbaleka eskaintza hori, beste herri baten inezkeo, formazio hori jasotzeko, ordaindu behar donan zati bat rekuperatzeko, udelan bidez. Ez da gire beren, bai. Beka sistema bat, mutrikun ez dagoena, beste herri baten hartu ezkeo, diruz laguntzeko. Eta gero sortuko da ere, sormeneko diru laguntza bat, hori askotan nahi txau izan da, ez dakigu, sortu leiken edo ez, baina, bintzate, horre ikusten da, sormen proiektuak laguntzeko kopurutxu bat. Eta bestikan ez. Orokorrian diru laguntza mantenduengo diela, premisak laguntzeko. Kirol eta jolasaldia. Honeil, kirol taldeentzako laguntzak, juntzen urteko kopuru berdina mantenitzen da, izaskunek esan duan bezala, kulturaletikan, kiroletikan ere, dakaun kirol taldiak ere zainduen bihar deu. Hau dela eta, azken nian diru partidia mantenitxu itxen da, eta nola ez, eskola kirola eta uda kanpaina. Honi lotuta ere, juntzen urteko diru partida berdina mantenitzeu. Guan kirolala data, guazen garapen ekonomikoa, hor, enpresa txiki aportazioa mutrikulan, hor ikuste dirua altzatzia, 40.000 euro arte. Hau zer da lata, pixkagoz ikusten, naiz eta pandemia egoera baten egon, bai dola enpresa batzuk interesa handixa dozela azaltzen mijoan paratuta dozen pabelloitxan. Orduan, interesa handi hori hor zela dauan, guk udaletikan bai ikusten dauna da, aportazio laguntza hori ematen dauna da, enpresa muntatzen dauena herrixan, partida hori altzatzia. Garapen ekonomikoekin lotuta, COVID laguntzak, horre ikusteu 63.000 euro, hor COVID laguntzak, juntzan urtean ipini ginen bono kanpaina, azken finean mutrikun, jarduera ekonomikoa, jarduera ekonomikoa konsumoa bultzatzeko, aurten ere, partida bat ipinikeu. Hortako, bono kanpaina ipinikeu martxan, eta juntzan urtean hain emaitza honak eman zoala, eta merkataritzak eta ostalaritzak hain gustora egonzi hartu zeuenak, aurten ere, erantzun berdinak uitzen da. Boskarren kapitulua, hori ere jasotzen da eta aipatu beharko da, kredito globala izena daka, uste kabietako erabiltzen danare bada, eta esto izei begira eta guztiari begira dago. Hor gordetzen dan dirua da kapitulu bat, seguru hobeto aldala esan, baina diru hori bihardan tokira mobitualizateko eta operatibo eoteko. Ez da kopuru ondisa, baina biharko balitz noa baitxea bideratu, horretikan eramango litzake. Eta zegarren kapituluan sartzen geha, inbertziotan, eta inbertziotan urtero pasatzen zakun moduan, eta nik uste orokorra dala udaletxietan, ez da. Inbertzio errealitan jasotzen diazenak eta ipatuko ditugunak, dia batzuk, eta gero hemen kapitulu honetan sartzen diazen
edo dirutan aurrikusi ez ditugun hainbat kontu, gero etorreko dira martxoko 2020 urtiaren likidazioa txendania martxuan, orduan ikusiko da zein dan udalak dakan gerakina eta gerakineko diruak erabiliko dira hemengo hainbat kontu etxeko, ezta. Horren karitxik, aipatzia, iaz ere esan genduen, baina, berriz ere lanketa berezi baten beharko dela, gerakin horren bidez burutu nahi diazen aktuazioak eta gauzak etxeko. Aurreko legealdizan, hirukoan hasi zen lantzen gai hau, eta hirukotik datozen gai batzuk ja aurreikusten dugu etorreko diala, baina hemen jasotzen ez diazenek urrengo bateako utziko ditugu, eta, ez dakit, zozegero aipatzeko baldin bada aipatuko duzu, baina hasiko gea, inbertsioetan hor dakauz, lehenengo zati izan dakau buleguetako informazio, informatika ekipuak eta sistemak, ez bakarrik ekipo portatil, ordenadorak eurak baino, ordenadorak eta sariak eta ere bai, wifi sistemak eta horre nahi diaz inbertsio batzuk egin, eta gero lizentzia kontuak eta horre ere juten di, ez da horrekin batea fitxak eta sistemian nahi da ipini, martxan ipini txabada. Gero hartik aurrea, esan gezue. Bai, ez bakarrikan esan dain honorra, zaindaien erreforma jartzen duena, ez dela zaindaien erreforma, hau dela lehen garoak aitxeudoan ikastolako, kanpo eremuko parke edo, horrei kolpe etxe bat izango dela, baina hori ez dela zaindaien erreforma. Zani bezala hola ipagarrerik, neztakatzen. Ni pixkat hor zenbakia jarritxa dazkau, eta hola pixkat gainetikan begiratuta, irisgarritasun planaren berrikuspena dakau dirua jarritxa, hor badago lehen egindako irisgarritasun plan bat, badago baitxe ere igo gailuen beste plan bat, eta honen eginda nahi dan bere ikuspen honekin da bisak elkartu, eguneratu eta gaur egunera lotutako plan bat euki, gero edo zertarako hori erabilgarri izateko, eta baitxe ere gero diru laguntzak eta eskatzeko orduan plan hori eguneratuta eukitzia eskatzen delako. Arauen berrizkusketarako ere diru kopuru bat jarritxa dakau, etxeute zahar berritze planarerako ere beste diru laguntza bat, azterlanak eta proiektuak etxeko ere diru kantidad bat dakau urtien zehar, proiektu ezberdinak eta azterlan ezberdinak inalizateko, eta Josebak esan doan bidaetikan doz batzu jarritxa zenbaki gabe dakauna lerrua irekitxa, honek beti aldaketak eta gehikuntzak aldeu euki, beti ere gerakineko dirutikan aurre ikusten dira, orduan martxuan, zuk esan dezu bezala, hiruko horretan landuko da, eta ekarreko dira, baina aurreko urtetatik datozenak jarri ditu, markatu ditu, eta ez dixan ipini harren diru kantidade bat, ordo ja lerrua markatuta, lur publikoen erosketa proiektu batekin, Jose Maria Alzibarri gogailuarekin, egaina pilotalekoaren estalkiarekin, dentize guneko berestape lanarekin, komentuaren taiatuaren konponketarekin, energia berriztagarriak eta energia eginkortasunerako inbertsio batzuk, eta Iriagirre urbanizazioa eta igogailua. Horrek, esan da bezala, gerakinetikan eta martxua aldian baitzengo dugu nola bideratzen ditugu. Bai, horri lotuta gerakinetika, aurre guzitza du iragarki panela jartzea, hau da, bi pantaila jartzea herriko bilekuetan herritxarrei informazio emateko. Eta, bezaipa hemen bat, Citroen gaineko parki, hau da, San Miguel Amairu aurreko patixua amaitzeko ere, 25.000 euro jarri dira. Eta hilerriak atalian 10.000 euro jarri ditugu, jobisak berritzen jarraitzeko urtero moduan, eta kolumbarixo berrisak ere jarriko dira.
bueno, kirola eta jolasaldia, hainbat kirol instalakuntzen inbertsioak, juntzen urtean definituta zan azkenian planakin aurrea segitzeu, 2020 urtean ekintza batzuko instalakuntza batzutan inbertsioak enzian, orduan 2021 urtean, plan berdinaken segitzukeu. Kirol instalakuntzetan inbertsioak etxen. Bale, eta garapen ekonomikoa da ondarea, azkeneko puntua, arkugaineko elementu historikoaren berreskurapena, hor da horri pinero 10.000 euro, hor dakaun proiektu, juntzen urtean ezin zan ejekutatu, aurten ejekutatzeko. Eta, zazpigarren kapituluan iaz arrauntaldien furgoneta horrek usten zana jaztau. Zortzigarrenean ere ez da kauza, eta behatzigarren kapituluan, lehen esan dute moduan, amortizazioen kapitulua dau, eta hemen 201.000 euro aurre ikusten dira aurretengo kuotak patzeko. Lehen hor goixan, ez da bat ematek aipatu duan, ez da aipatu, baina aipagarrisa izan like gero ere agertuko sakulako, eta da, 85.000 euro gordetzen diala mutrikulantzeni ekarpena etxeko. Laugarren kapituluan ego hori. Igual aipatu da, baina, pixkate aipatu espada esplizitatzeko, harremanetan ipintzeko geroko puntuekin. Horratxek, nik uste agertu diala, modu astun eta luze baten, baina dokumentua alakotxia data. Bai, bueno, gatzitako amitu. Bueno, Jose Angel, Inigo, zuei itzamati zuet. Ni lehenko, honekin hasi aurretik aipamen txiki bat bakarrikan, alkateak sarreran, aipatu duena, urte bete atzein dugu, martxuen 12 uste esan duela. Eta horren aipamen morretan esan dugu, oposizioak bentsat ez dugu gerraik eman. Nik izango neuke ez oposizioak gerraik ezoan eman, baizikan oposizioak bere momentuan itxialdixea edo konfinamentu hasi behartzen momentuan bertan telefonoz dituzitzako dalkatiari geure buruak eskaintzen eozertako bihar izango bagenitu. Eta horrengo ginela behar nahizoaneako, eztabaidarako, proposamenak etxeko eta barretako. Eta laiz izan da. Bilerak antolatu izan dianean, proposamenak eramaten gongea, proposamen egingarrixeak, obentzat realistak, herrixakin pentsatuta, mutriko harrakin pentsatuta, mutrikoko egoeria, sortu zeik ezen egoeria behira, eta izkat baietzat esatia, oposizioa bentsat gerraik ez dugu eman. Irudizentzat, gerria ez eman ez ezik lagundu ere bere mailan lagundu dola. Hori batetik. Eta bigarrenekoz, sartuko nire aurrekontuen prozesu honetan, ezta? Nik uste, aurrekontuak, bai udal batenak, bai diputazioenak, bai oso jarlari izenak, prozesu bat izaten, danak izaten prozesu bat, eta prozesu hori izaten da, gobernuan, agintian dagoenak, guain luz eta zabal agertu den hori, agertzen da, azalpen, orokor bat, nagusi bat ematen da, eta taldia ematen dintzako aukeria, horren inguruan ze daken ikusteko, ego ze esateko daken. Eta alaixi izan zen, gaur 8, akoratzen den, gaur 8, ditu zitzakun lehenko aldiz, aurkeztu zitzakun, eta, eta beste urrengo bateko gatu ginen, eta guk, gure aldetikan, beti bezala, proposamenak aurkezteko borondatiakin, gure denborak itxi izan genuen, zehazten lau bat egun izango zian, lau bost egun. Proposamenak preparatzen, aztertzen joan ginen ikusten, zer proposamentu gehinken, beti ere aurrekontu hori hobetze aldea. Hobetzeko eta
guk ordezkatzen ditugunak, oposizioan gauden, taldeok ordezkatzen dugun botu emaileen kopuru desentia dela, botu emaileen sentiberatasun hori, edo kezka hori, edo nahiko luken hori ere, hor neurri bat ementzat jasota gelditzea. Jasota, edo bentsat, kontutan oaintzat hartzia. Iritxinen bigarren bilerara, gure proposamenakin, eta kontua esan, piskata, ixexia esango nuke, arritxu erentziala, gu proposamenak eramatia. Eta, ustez, aurrekontu itxiba esan. Claro, esan genuen daitzu, gu honez gehet horri entzun eta gero plenua zuzenia joateko, gu etorri geha proposamen batzukin. Eta proposamen horrek uste dugu, entzat, baloratzeko moduan izan behar dela. Tuzten gendun, ala izango zala. Hartu, aztertuko ziala, eta, denbora beste egun batzuk hartuta, beste bilera baten ondoren, ikusi gendula, ia zer ontzatan hartzen ziguten, eta zerrez. Baina esan ziguten, ezetz. Aste bete buruan, hau da, gaur, plenu izan behar zela, eta aurre kontuak aurrera eta jartzeala. Guri ezetuzte hori jokabide zuzendatan ikan. Ze egozein lekutan, Eusko Jaurlaritzan ikusi behar mezuan, ez da denbora asko, legebiltzarrien ibilidean, gobernuak aurkeztutakoak eztabaidatu itzen da. Egongo za alde, ez alde, eta talde bakoitzak bere proposamenak ere ematen ditugu. Gero, onartuko jala ez, batzuk bai, bestatzuk ez, baina aintzate sartzea, koma bat ere ez ikutzia, ezako iruditzen. Guk bintzat ordezkatzen deun herritxar kopuruan, sentiberatasun hori, aintzate sartzea ezako iruditzen ondo. Eta gainera, iruditzaku, lehen esan dute moduan, gure proposamenak, diala, proposamen egingarrixak, iruditzakunak egingarrixak dianak ez. Ez, gu nahi dugu 200.000 euro hartako, eta beste 150 ez dakiz hartako, eta ez. Ez diak kopuru exagerauak, baina, badia, egin lik ezen, aintzat hartzeko moduak dian, ez dut esango danak, baina, batzuk hartzeko moduak badia. Orduan, iruditzaku, respeto gitxi oposizioko taldiai. Iruditzakulako, gero esaten da, askotan esan txaku, legealdi honetan, bigarren urteago eta legealdi honetan hainbat eta hainbat aldiz entzun deu, esaten, konsensuz, danok batea, elkarrekin bidiengo deu, baina, horre kontuan, 7 milioi eta pikoko kontuan, 255.000 euroko proposamen geixengua horko zati bat ere onartzia, irudizentzat, ez dela danok alkarren juteko esateko moduko bidia, esatik ditzen. Eta ez etuzte, ezin dalako behin, esatik duzte. Bueno, hori esan ondoren, proposamenak zintzu zian gure proposamenak, aipatu dituen proposamenak, zintzu zian aipatuko dituen. Zian, 8 proposamen egin dituen. Arlo sozial aldetikan, esango duke, COVID-a, danodak zautzen du COVID-en inguruan nola bizi deun, egoera urtebete osoan, eta 2020 aldizan, 2020 urtean ere, egin dia, bono kanpainak, eta dendarixe erraztuzako, eta garnaixe ere bai, hainbat laguntza eta hainbat laguntzen ondia. Gero egoerak eraldatzen jondia, eta oain oso hobetu ongearen ere, oain dikan bizi deu, mugatze perimetralak eta aldizaldiko tabernak itxi beharrak, gorritxa jarri galako, ez galako, galako. Orduan horrek mugatu dugu hainbat sektore ekonomiko mugatu egin jau. Nahiz eta taberni euki, o restaurantea zabalekan euki, o landetxea zabalekan euki, ezin da jendia asko jun. Ezin da asko jun, batzuk ezin delako etorri, nahiz eta eura zabalekan euki, o beste batzuetan igual eurak ezin duelako zabalik euki. Orduan, horri begira, guk proposatzen genduen partida berri bat sortzia. Hemen, horre kontuan agertzen da, bono kanpainako beste bat, berri 2021 urtean. Gu irudizentzako dendarixaketare, neko diru injekzio bat jaso deuela. Eta beste batzuk badagoela hor sektore bat,
bezan lehen komentatu dut, ez? Jatetxe pixkat dedikatzen dianak, gixo, landetxiak dianak, tabernak eurak ere bai. Eta baitxare, agorratu geha, igual sektore txikixo izango da, baina baitxare, jaixetan, joan zen, 2008an, jairik izan, malenik izan, galbaixok izan, aurtean ere, lehen komentatutan bezala, seguru asko aurre ikusten da, balikela ez izatea, hor bado sektore bat, gure baserritxarrak dianak, ganadu salia dianak, eta sokamuturrak, eta antolatzitsunak baten da bestian, diru iturri hori urte hortan kontatzen dituenak. Eta galeratzak dakenak. Orduan, bado sektore ekonomiko bat, hor, oain arte igual, horren beste ikutu ez dana, edo. Orduan, horre behira, 70.000 euroko partida bat sortzia proposatzen genuen. Arlo sozial aldetikan, hori bat. Eta bigarrena da, aurrekontuan agertzen da azkeneko azterketa intzanezkeo partida hori mantentzen da, 80 urtetik gorako personen beharrak erantzuteko, baina ordo geldik hori, ez dalako bere zein, eta beti aipatzen dena bakarra da Euskadi lagunkoia. Baina ezken berezko plantamentua 80 urtetik gorako personen beharrak ez da Euskadi lagunkoia. Hori ere izan leke, proposamenen horra ekartzen hainbat proposamenen tartian beste bat gehiago da hori. Baina hor, badia, irisgarritasun kontuak, apoio kontuak, etxean behar dituen gorabehera erantzuteko apoio psikosozialak, ekonomikoak, gorabehera desberdinak, bakardadian dagoen nahi da apoioak eta emateko. Azterketa handi bat egin dago, eta hori ondo behiratu beharra, eta horreta baitxare, ez bakarrik diruak, baina baitxare dirua bideratu beharra. Orduan, horri begira, gu iruditzen zaku, badala orduan, heltzeko behar da moduan, arlo sozial horri heltzeko, eta 40.000 euroko partida indartzea hor, agertzen dago krespana 15.000 euro, guk iruditzen zaku, indar gehiokin, helduta 40.000 euroko partida bat bideratzea horretarako. Gero dako beste arlu bat da energia eraginkortasuna. Energia eraginkortasunean, aurreko legaldixan, hasi gendun, ikusitza, herrixan, egizateko argiterisa, kaleetan, argiterisa, eradezberdinitakoak batetik, eta asko zarkituak ere bai bestetik, eta konsumoak eta ere alaxe ziala, baseginan, etzan, urtero diru bat izan. Oenikan herri zati asko falta da, horra aliatzeko, baina entzan zati bat. Orduan, eskatzen duguna da horren jarraipen bat jarraipena ematen segitzia. Kale gehiago hartu, segi, oantxinda baten, urrengo beste baten, burde batzen barruan, leda argindarrak eta konsumoak eta ere geisten juteko, eta argiterisa eguneratzen juteko. Tortako hori ikusten dugu, 40.000 euro, nik uste, aurko legal izan duzte urtero, dutxinez bentsat, 40 uste tipitik, 40 uste zala ez. Olako zeu zer. Guk ere 40.000 euro proposatzen genuen, aurtengo aurrekontua sartzeko egizun horretarako. Eta gero, beste proiektu bat, asmoa, gure aurreko legal izan, hori biliginen bueltaka, eta proposamen bat izan zan, teknikoen aldetikan, eta zan, danok ezauten dut zabiel zelakoa dan, arrizko etxe elegante askoa, baina hotza ikaragarrizkoa, bero gailuk ipintzen duzu munduko elektrizitatea danak gutxia etxe hori berotzeko, eta bihar da horrek, beste sistema bat, bai batetikan, bero aldetikan, eta bai baitxare instalakuntza aldetikan, baina beak bere onduan, atzealdian, daka luardo. Eta luardon ez oso urruti do gaztelekua. Hirurak udalen zerbitzuak ugarixak eskaintzen dianak. Eta bai, teknikoa komentatzen zegoena zan, entzepelan duz batzen plantamentu bat, hiru eraikin soziokulturalai erantzun bateratu bat emateko, eraginkortasunai behira, batez ere, izan leke geotermia dela, edo plaka diala, oztak niz nahiz hortan batera ditua, baina horra bideratutako, gutxinez,
ez ja obran nazi baizikan, obra horrek eta zerren behar da jakin horretikan, proiektu batein, azterketa egoki batein, herri barruan dakauzen hiru eraikin horrei erantzun bateratu bat emango nioken, proiektu bat lantzen juteko. Tortako, proiektu bat, gutxu gara bera, 20.000 euro ipini dugu, usten dugulako proiektu batek kostu hori izan ekela. Gutxu gara bera. Gero, mutriko edertzen joateko, ez mutriko edertzen joateko. Beste legaldizetan hasi zian, atxukaleko muralakin hasi zian atxukale barrua, elegante asko jarri zan, da kostatuta ere, baina mantentzen da, eta ondoren gero hendia beste pareba mural, eta gero, gure kaleko bastar desberdinetan, baitxere agertzen dira, mutriko argazki zarrak mural bezala, bere mailan jasten dugu, jantzi, deigarri izetzen da, herriko entzako bai, baina kanpoko entzako bai, baina herrizitzako ere bai. Ematen dio beste kutsu bat. Biluritzentzako program horrek jarraitxun behar lokela. Jarraitxun behar lokela, oain arte ikuduan ritmoa baino bizkorrauan. Orduan, mutriko edertze horretan, herriko inguruak aztertu, ze inguruk eskatzen duen gauza bat beste, batzuk, eta jarraipen ematia, eta hortakore eskatzen genuen, beste 20.000 euro bideratzea. Eta lehen baitza aipatu da turruntei ingurua, berrikuntza batzuketan nahi dira lehen dabar, guk pizkan nahi genuela, sakono igual ematia astinaldi bat turruntegiri, ze egizateko ingurua politxa da, baina asko eskatzen duan ere bai, ondo eukitzeko eta beste berrego gitzeko proiektua, azterketa bentsat egoki baten, eta irudientzako beste hortakore beste 20.000 euro bideratzea komuniko litzakela. Bideratu da baino, pixka geixo irudientzako. Gero, oain, bide gorrixea, konpontziak ematea bide gorrixein den horretan, baitxarek gehatentzako, oain, eskura gehatentzakuna da, Talaixako bidea, Talaixako bidea izan ere, lehen geixinok izautzen genuen eskailerak. Baina zauen bide ondo-ondugan kotxiak pasatzen zen ingurutik. Gaur egun hori oinezko intzako da, baina eskailerak desein ja eta desagartuta doz. Eta Talaixa ingurura inguratzeko ezinezkoa da, lehen hortatikan. Orduan, bidutzen zakun, bai komunikaurrizea izan elekila, arazuako oztopo, eskaleta berri egoki batzuk, beren heldulekuakin, da bere inguru horta hurbiltzeko, ze gaur egun segurazko horren hiltzen beste jendekin, meseen golioke hainbat lagunek. Eta azkeneko puntu bezala ingurumena begira, aurreko legaldizan berdiakin eta berdiak eskatutatare bai, baina ikusitxare bai baitxare horren biharra basagoela, berdegune plan bat entzan, herriko zuaitzak eta ikusi nuntzian, berdegunean zeintzu zian, zuaitz mota bakoitzak eta leku bakoitzian zer eskatzen zoan, nola zaindu, ez zaindu, plan hori ordo, eta nahiko gendukena horri ere indar berri bat ematia. Izango gendukena horri baten bedertze plan horretan barruan, baina, ingurumene ikuspegitzikan geixo, orduan, plan hori ondo aztertu eta indarra ematen jarri, eta horretako eskatzen gendun betxare beste 20.000 euro proiektu horri, berdegunen planen proiektu hori bultzada emateko. Horrezian guztira, 200 eta 200.000 euroko proposamenak. Hombre, kimera bat izan dike dan onartzia. Baina, izerrez onartzia ere, komo bat behar ez aldatzia ere, astebete eskaiseko prozesu bat izatia ere, indeula, o bildukeala esateko bakarrekan ere, hau ez da, danok elkarrekin guaz, o danok konsensua guaz, o danok herrixan batea guaz, ez da, esako iritzen. Horren aurrian, gu oso eskor agertu geha proiektu honekin, eta ez dugu alde ertengo, Eskerrik asko, Jose Angel, Inigokin jarraituko dugu? Nik uste igual bueltia itxitzen badeu? Egoak ikusten bada, Bueno, orain nik
Inigo Agirre berdeak eta independientak ordezkari berdeak eta independientak udal taldearen ordezkari bezala arituko nahi, lehen azalpenak egin ditut Rubenekin batera ekologia batzordeako kide bezala. Eta orain ja gure balorazioa izango da, gu talde bezala zelan ikusten ditugun aurrekontuak. Bueno, lehenengo puntua hasteko, nahiko nioke eskertu alkateari, batzordetik, ogasun batzordetik eskainitako zinegotze honi eskaini zion denboragatik, ezin izan gure taldearen izenean parte hartu ezin izan nuen, joan den asteko batzordean parte hartu, eta, hori, eskergarria indako alegina. Hau esan da, eta baita hau esan da, nire hurrengo ekarpena izango litzake, benetan ez genuela espero ohiko bilkura honetara aurrekontuetako gaia ekartzea. Jose Angelek aipatu du gauz batzuk. Aurreneko urteetan normalian egin izan dira bilerak, 3 bilera, 4 bilera, eta egin da osoko bilkuraren pleno propioa. Suposatzen dut, udal gobernuan dagoen taldeak bere arrazoiak izango dituela, tramitazioa holan eramateko. Guretzako irutuzako presazko tramitazioa. Tamalez, talde bezala, elkartzeko ere ez dugu denborarik euki. Hau prestatzeko ere, nekez ibili gara. Aipatu ginen, azkenengo batzordian, joan nanazteko batzordian, ideal izango zela, abenduan onartzia aurrekontuak. Hori oso gaitza da, nik udaletxe honetan nabilenetik inoiz ez da lortu. Gure ekarpena zein izango ditzake, hemendik bi aste atzeratzea, guretzako kalterik, kontuan izan da ja, abenduan ez gaudela, hemendik bi astera atzeratzea, igual, eraginkorrago izan litzatekela. Zergatik, bai alkateak eta bai Jose Angelek aipatu duten bezala, ia pleno hau, nagusiki gai hau, udaletxe batek urtean zehar dakan bilkuraik garrantzitsuenetarikoa dalako. Zergatik, azkenian aurrekontutan isladatzen dan udal gobernu baten plana, helburuak eta horrekin plan honekin batera, oposizioarekin ailegatu daitezken konpromiso, akordio eta egin beharrak. Uste dugu gaia pizkat poso eta reposo pizkat gehiagokin landu behar zela. Gaiak gure ikuspuntutik betzat zeremonia pizka bat gehiago eskatzen du, ez? Orduan, hau azalduta hemen gaude, eta, dudai gabe ekingo diogu aldugunarekin. Eta, hirugarren ekarpenera pasatzen nahi, balorazio orokor bat nahiko nukein, aurrekontuen inguruan. Nagusiki nahiko nintzen, hasteko alkateak egin du laburpenaren azalpena, aurrekontuen laburpenaren azalpena, non agertu dira 2020 eta 2021 arteko aldeak. Ikusten da, zelan 400.000 euro gehiago aurrekontu badakaon, post-COVID deitzu desagegu, behar bada, aurrekontu hauei. Ikusten da, nolabait aurrekontua estiratu egin dela. Emaitza sarrera eta gastuen artean, ikusten, alkateak azaldu dugu hori, nolan emaitza negatiboa dakaon, 426.000, hain zuzen ere, Foru Aldundiko sarrerak gutxiago kontemplatzen diala, eta inbertsioa bai, altzago egin diala. Honen, puntu honetan, bai ipatu ziguten, zelan, udal honek egiten duena, ez detuzte bakarrik izango denek, dala Foru Aldundiko espero den dirutikan pizkat apurtxo bat erreserbatu,
Hau da, ez ipini bere ehuneko unaren pronostikoa, baizik eta, bueno, ehuneko irua murriztu, aurten inda, ehuneko 1,5. Honekin ez, eta gero, bai, aipatzen da, klaro, guzti hau ekilibratzeko, mailegua, ez dana erabiliko. Ze esan nahi da honekin? Bueno, espero dana gauzak hobetzen joatea. Hala izan dadila. Hala izan dadila, eta COVID-ak ondorio larri gehiagorik ez ekartzea. Bueno, hori, balerosiare orokor bezala. Sarreretan, bueno, gutxi aipatzeko, Foru Aldundiko nolako dependentzia dakaon, gure aurrekontuen erdia izango da, berbada. Eta gastuetan, bueno, aipamen txikitxo batzuk, berdegune mantenua, ondo begionez ikusten dugu, zelan altzatzen den, ekologiatik nahiko genioke lotu eraztun berdea eraikitzen pausoak ematearekin. Eta honetan garrantzi handi izango dute 75.000 eurokin arauen berrikusketaren gaiarekin. Bi gauza lotua dira, esperantza handia dakago arauen berrikusketa hontan, eta gure esfortzuak talde bezala egingo ditugu araunek izan daitezela alden eta hobien. Ingurumen ekintzak, lehen aritu nahi zoi buruzelan, altzatu diazen 30.000 eurotara, aipatu ditute azterketa batzuk, guretzako oso garrantzitsua diala, eta oraindik ez dugula lortu horrela ematea, espero dugu aurten ala izatea, Satruarangoa, guretzako dike sistrin bat dena, behintzat astiren laguntzak egitea lortzen deun, kentzea, eta gero Ondabarro ikusten dugu kriston etorkizun ona dakala, erabilpen anitzetarako, eta eremu degradatu bezala ukitzeak da galera bat. Olako toki laua, belardikoa, holan ukitzea guretzako da landu beharko gauza. Hondartzetako mantenu gastuak altzatu india, ia lortzen deun budaontako, paroak aipatu zigun, gobernazioan, zelan, hobetkuntza baiak eta, eskaileta batzuk, bada, horre tamborrian lortzen deun aurten, oso handia izango zen. Partaidetzako ekimenak, ia lortzen deun partaidetzako ekimen baikor eta eraikigarri batzuk egiten. Aipatzen da, lur publikoen erosketa, aurrekontuetan 0 bezala bertzen da, Rubenek aipatzen du, teorikoki, etorriko dalak erakinaren lanketarekin. Aipatu dut, eta eruen berrikusketa, begionez, grua, behingoz, ezagutzen du norbait asko postuko da, grua aurrera ematen lortzea eramaten bada. Orduan, ekarpen bezala, gure ikuspuntutik aurrekontu honek daukaten gauza nolabait bainkorrak, alkatek batu du zaintza, zuhurtzia, nolabaiteko zuhurtzia, espansioak dira, baina behintzat, eta espero dugu lan jarraitzia, zaindu non eta nola gastatzen dugun, zorpetze maila altzatzeko ez da asko behar, pare bat urte txar eta, gauzak asko kar daitezke, beraz, zaintza eta zuhurtzi hau, honekin lan handia eginda aurreneko legealdietan, egoera gaur gauden egoera eta aiatzeko, bai zorra murrizten eta baita gerakina eraikitzen. Beraz, zain dezagun gure altxorra. Eta gero, beste ekarpen baikorra, guk lantzen duen, bizi deun gai batzuk, jaso egin diala baitza ere. Ingurumenekoak aipatu ditut, ez nahi errepikatuko hortan. Eta gero, eskertu, Josanagalekin duen ekarpena eta intentzioa berdegunen plangintzarekin, mutrikuko eraztun berdearekin eta arauen berrikusketarekin zer ikusi handia daka, eta benetan usten dugu,
kontuan izan da, alkatek aipatu duen bezala, Next diru laguntzak, Next proiektuak, Eusko Jaurlaritzak aurkeztu dituen Next proiektuak, horietako asko dira transizio ekologikorako, eta beste batzuk dira ingurumena, osea, ingurumenen zaintzarako. Eta horri helduen behar diogu, nolabait. Eta, bueno, ia noraino aiatzen garen. Hortaz aparte, ondia aurrekotutan jasota ez dauden gai batzuk, baina ogasun batzordean gu behintzat aipatu genituenak. Oin adibidez, lur publikoen erosketa, eta zentzu honetan azpimarratu nahi dut aurten, erosketa prozesu hau gure taldearen apostu zehatza eta sendoa da. Benetan nahiko genduke aurten, ia 2 legealdi ondoren, lortzea lur batzuk, udalak 2009an lortu genuen bezala lur batzuk orain berriro eskuratzea. Ez hori bakarrik, baizik eta Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzakin lurrak lortu eta lurrak egituratu. Proiektu baten bitartez, modu bat badago, eta modu hori heldu ingo diogu. Orduan, hemen gaude hizketan, udalari esfortzu bat suposatuko liola 50.000 euroko esfortzu bat, gutxi gora bera. Hau da, aldez aurretik, udal honek ahorratuta dakan lur erosketarako partidak erabiliaz, orain aurrekontutan agertzen ez diazenak, baina gu behintzat ez ditugunak hasten, eta honekin palanka bezala erabiltzita Eusko Jaurlaritzak jo eta 2 ekimenei, lurrak erosi eta lurretan aktuatu. Zergatik, usten dugulako administrazio publiko bezala udalak eredugarri izan behar diala. Herritarrentzako eta baita inguruko herrientzako alba dugu behintzat, mutrikokua. Mutrikun daka oin, mutrikun ez, Euskal Herri osoan da oin debate handia baso kudeaketaren inguruan. Hemen proiektu honek aurrera ateratzen badau, behintzat euki dezake izan daiteke islada, ispilu bat beste baso kudeaketa bat erakusteko. Edo, behintzat, eredu bezala erabilgarri izan dadila. Ikusiko dugu zer ematen duen, baina gu behintzat oso sendo gaude hone apostua egitea. Aipatu den Nexteko proiektuak. Eta, aipatuaz, basokudeak eta gaia aipatuaz, nahiko egon duke bai, etorkizunai begira, eta hortan, adibidez, Mutrikuko udala eredugarri izan alda beste gauz batetan, gure taldean taldekide baten, Rafaren ideia dala, urtero erreserbatzea herritar bakoitzeko 2 euro lurrak erosteko, lur publikoak erosteko. Hori ez da diruaia eta benetan da gauza oso zuzena, zehatza eta ikusgarria herritarrentzako, nolan beraien dirua, erabiltzen da hortako. Beste punto bat, baikortasunean, energia behatokia. Aipatu da lehen, gure batzordeko gai zeharkako gai bat da, eta zentzu hortan garrantzi handia ematen diogu behatoki hau ganoraz eramateari. Ganoraz, hau da jarraipen zehatza egiteari. Zergatik, alde batetikan eta oso garrantzitsu legea bete behar dugulako. Eusko Jaurlaritzaren legea, jasangarritasun legea. Behatoki honek emango digu informaziora alde batetik udalari bere eraikin publikoak ze baldintzatan dauden energetikotik ze baldintzatan dauden ezagutzeko. Emango dio pausoak ze energi hori efizienteago bihurtzeko, gitxiago gastatzeko. Eta emango dio herritarrei informazioa, ze lotura zuzena daka
webgunearekin, udaleko webgunearekin, herritar bakoitzak jakitzeko udal eraikin honek ze baldintzatan dauden eta ze nolako kontsumoa dakan gure herriak. Beraz, hau legearen parte da eta legea bete beharko genduke eta guri lagunduko digu. Ze pasatzen da behatokionekin? Behatokionek behar du dedikazioa. Eta dakigun bezala, udaleko teknikariak daude nahiko edo oso lanpetuta. Atzoko garapen batzordean aipatu zen, nolan, garapen arlorako beste zerbitzu batu kontratatzearen aukera kontenplatzen dela. Eta guk usten dugu, behatoki honek benetan eskatzen duela, norbait gainean egotea. Ez dakigu zein da izango litzaken figura, baina ja dagoeneko udal honek pagatzen dio DBJ-ari, ez dakit zuzenean, behatokio bat eukitziarren. Ez badigu elikatzen ganoraz, ez du ezertarako balio. Beraz, energia behatokia. Eta, bebai, teorikoki, gustatuko leitzaigoke, ekologia batzordean, Ruben Andonerirekin konpartitzen duten ekologia batzordean, bebai, laguntza tekniko pizkat. Orduan, ikusi ginen, atzoko garapen batzordean, garapen teknikari honek, ustezko teknikari edo zerbitzu honek, ze dedikazio ezberdin eukiko lukeen, haien artean ez da agertzen behatokia eta ez da agertzen ingurumena, ikusiko dugu, baina urtea pasala zer egin daiteken, ez? Hau alde positiboan. Oin, azalduko ditut, zalantzak. Azteko, lehen aipatu duan, tramitazio express hau. Uste dugu, gauz batzuk erdibidean utzi dituela, eta ondorio batzuk ikusi dira, adibidez, Euskal Alderdi Jeltzalearen azaldutako puntu batzukin, tramitazioaren inguruan. Bigarrena, hemen, aurrekontu hauetan jasotzen ez diren gauzak, oraintxe bertan aipatu dituenak, jasota ez daudenak, oraindik guretzako nolabai intangibleak dira. Hau da, daude gerakinean, momentuan. Zehazki jasota ez daudelako. Adibidez, lur erosketa lehen aurrekontu barruan sartzen zen, oin ez dago. Dago gerakinaren barruan, eta, Rubenek epatu du nolan, dago, konpromiso hori lur erosketa hori aurrera eramateko. Baina dakau bai, iraganeko esperientzia zelan ezin izan dan eraman. Ez, iaz bakarrik. Atzera. Orduan, guk jabetzen gara horren ardura, erosketak aurrera esamaten ardura, gurea neurri baten bai badala. Baina ez da gurea bakarrik. Orduan, intangible hori zalantzak sortzen digu, horre egoteak. Beste intangiblea da gerakinaren gaia. Rubenek epatu ditu gerakinaren ze dedikazio emango zaion gauz batzuta. Pentsau behar dugu gerakin hau, ez dakit zenbat izango zen, zifraz, 3 milioitik gora edo. Hau dela, gerakina da udalaren oin momentuan, ez lehen, ez beti. Baina oin momentuan da tipo Champions League. Gu daka aurrekontu bat Liga Santanderrekin eta hau da Champions League. Hor daude, benetan udaleko inbertsio potoloak. Eta, sinistu nahi dugu, baina ez dakagu zehaztasun osoa, zertan eta zer lehen ez duko den gerakin honekin. Guri, teoriko gustatuko leitzai guke gerakina, udalaren aurrekontu barruan sartzea. Ez da posible, teknikoki, badakigu, hori norra esplikatu zeguten noiz bai. Baina, lehen gerakinerek ezaguanen badakigu
udalaren inbertsio potologanak sartzen ziala aurrekontuan. Beraz, aurrekontuan debatia zan, aurrekonturen debatia zauan, gerakinaren, gerakina ez. Inbertsioan debatia, neurri handi baten. Benetako debate potoloa sartzen zen inbertsioakin. Zer gehien bat gaztorruntak debate gitxi sortzen du. Baina inbertsioak bai. Inbertsioak debate handia sortzen du. Falta izan deu, debate hau ona etorri aurretikan. Aurrekontu pleno honetara etorri aurretik. Eta pena ematen digu horrek. Eta gero, beste gauz bat. Behin eta berriz, behin baino gehiagotan esango nuke, hobe, talde honek egin du udal organigramaren arlo batzuk egokitzeko eskari bat. Esan digute, azalde digute, behin baino gehiagotan, hau bidera gaitza dela, legeak ez genitu eskelako beteko. Mantentzen dugu, bideragarria dauda eta bideak daudela. Baina oraindik jabetzen gara hemen talka egiten dugula. Beraz, gauz honek azalduta, guk sentitzen gara nolabait, apustu bat gaudela egiten, pizkat utzean apustu bat, apustu oso nahi izan daiteke, dudai gabe, eta alkateekin konpartitu nuen bezala, elkarlanetuko gauza da. Baina, sensazio hori ez zaigu juten, ze ja daramagu sortzi bat urte, holako nebulosa antzerako baten, eta orduan, balantza baten ipintzen baditugu, alde baikorrak, eta dauzkagun zalantzak, gu nahiko ginuke, guk egiten dugun apostua, nolabait konpartitua izan dadila. Eta horretarako, okurritzen zaigun modua izango litzake, gure botua abstentzioera bideratzea. Zergatik, nahi dugulako aurrekontu hauek ateratzea, gure, hain zuzen ere, guri asko inporta zaigun gaiak daudelako, baina aldi berean, nahi dugulako pizkat erain. Eta nolabait, hainbeste denbora ondoren, gure helburuak pausoka lortzen joan. Orduan hau azaldu eta, azaldu eta nora joko dugun. Gero. Eskerrik asko, Inigo. Gauza bat eskatu gizuet, motzian erantzun gau behi, batez ere denbora luzatzen nahi dalako. Eta zeinek esangotan neuk, eta motzian, neure guruei. Jose Angel, barkatu minuta zentugu itxu baldin bazate, gerra hitza erabiltziarren, etzan nire asmua gerraik ekarri, ez dutelako ala zentitxu bestiak beste, eta esan desun bezala, lehenengo gunetik handeitxu, horreuntzate eta ez dakate inungo zalantzaik alde horretatik. Aurrekontuaren prozesuaz, Jose Angel eta Inigoi erantzutziarren edo, arrazoia dakazue, presaka plantatu deu, behar dutu entzakulako prozesu luzia da, gure artekuak luze jo deu, eraiki deu hau, eta gero zuei agertu eta ala plantatu gendun, gaurko bilerako, baina baitxare iruditzen zat, esan biharra dauela, batzordian bertan, esan genizuela, atzeatu ingo gendula bi aste barrurako, zalantzak gatzen baldin bazian, zehaitxeko, ez da, zalantzik ez gatzeko. Gero batzordia juntzan bezala ikusitza eta proposamena jaso gendu zenian, konturatu inan, eta modu zintzuan esaten dut, proposamen gehienak, ez da gehitxe, igual izen da bizenekin eta kopuruekin agertu gabe, baina guztiak zian onargarrisak eta
ez onargarriak, komenigarriak ere bai, eta integratzeko modukuak, ez da? Ez dut uste, batzuetan izaten da, bai, imposibileta eraman nahi izatia gauzak eta barbaridadiak planteatzia, guk gure valorazioen bintzat, esan dako guztiak zian zentzuzko gauzak eta kontuan hartzekuak. Hori esan da, bueno, de hecho, batzordea ekarri etzen duten proposamen bat ere intzigun urrengo unean tokiko gobernu batzarrian jonek, eta oso proposamen egokiz iruditzu zitzaigun, eta gainazke gu kontura huez eta Urasamendiko espaloikoan saria ipintzian, ez da? Aurreko legealdixan hasi zen duen langintza hori, eta jode, esan detena, hori ere apuntatu gendun, egitekuen arkian jasotzeko, zea dalako, ez da, proposamen egokisa. Hori esan da, ikusitza proposamen horrek ikusi gendun, urrengo bi aste atzeatzia baino, ondo ikusten gendula, plenoa ekartzeko moduan ikusten gendula, ez dakit, txoke salba ezinik ez gendulako ikusten, gero beste kontua da esaten bezala, nola jasotzen dira, kontzeptualki behintzat, danak integratzeko moduko gauzak iruditzen zakuz, igual zehose matizak eta fijo egotia, eta planteatzeko moduak, eta denborak, eta baina, vamos, danak barneratzeko horren, aintzat hartu ez, hainbat herritarren sentiberatasuna, edo, bueno, proposamen horiek aintzat hartu ez, dudagabe, eta gu garbi dakau, nik usten baiko dano dakaula garbi, hemen bakoitzak ordezkatzen dugu boto emaile kopuru bat, danak dira kontuan hartzekuak, oain eta lehen ere bai, beti izan dira, maiorizan egon, minorizan egon, danak dira kopuru importantiak, naiz eta 200 izan, naiz eta 500 izan, naiz eta 1000 izan, ez da? Azken baten, herritxar danai erantzuteko gozelako danok, maiontako danok, ez da? Eta hoxe esaten zenun bezala, proposamen egingarriak kontuan hartzeko modukoa ziela, ez bakarrik zuena, Jose Angel, Inigonak ere iruditzen zaku lurre erosketa kontuak, eredu izatia, energia behatokiana, en fin, zeinek esan ezet gauza horiei, ez? Gero kontua da, Inigo ere komentatu nion, eta hura agentzien komentatu den duna, aurre kontuetan jaso, baina gero gauzatzez espada alperrikan da, horretako ez jasotzi hobe. Baina guazen elkarrekin lan etxea komentatzen dizun eta ardurak konpartitzea eta gaixei heltzea, ez? Eta gero hori, prozesu motza aurrekontuena, baina gu desde luego bidia eta elkarlan eta olako kontuak ez ditugu esaten bakarrik aurrekontuen batzordeako, geixo esateu urtian ziarreko lanketako, ez da? Eta seguru noi, eta lehunian esan ez da izan bat aldiz, baina mea kulpa baten behar baldin bada, adibide garbi bat bado mea kulpa poli bat etxeko, eta neukengo edo gainea, da, berdegune planana. Berdegune plana, goratzen ez jonek uste pasau ziela, txostena, eta gero, ez da noa bideatu genduen, eta egiz esan, gehatu zaku, eta, bueno, iruditzen zatek gauzak onartuta, eta onartzeko goz, eta hori integratuen bihu, eta askotan parkien konservazio eta parkien gauzak eta izpide hartzen ditugu nian, eta, jode, hor dagoen lan hori ere guazen, ejekutatzea, ez da, horren hori berreskuratuen bihu bai o bai, adibide bezala esatet, ez, eta guazen gauzak zuzentzea. Mira, lanketa hori berriz diot, urtian ziarreko kontua da, ez da, guk, gure ustez, aipatu duzu Eusko Jaurlaritza eredu bezala, iruditzen zat Eusko Jaurlaritza guetzat eredu zaila dela, ez? Prozeduretan eta guztian, baina guk geixo zinizte urtian ziarreko lanketa horretan eta proposamen honek edo noiz aldi izan ongi etorri, ez da? Eta Talaixako eskaileren besta dibide moduan, da, igual presupuestutako hastian planteatzekoa bada, baina lehenu ere presentatzia egongo zan, ez? Hori bezala, bueno, edo zer, ojo, geure gauzak ere bai, oain presentau eta igual batzordietan etxen dian lanketetan, hor ere, olako, nik uste gaina eskatu izan degula, ez da?
proposamenak ekarri, guazen lantzea, guazen... Ez dugu irudikatzen, aurrekontutako plenua, lanketa bereziko 15 aldi edo lanketa bereziko 10 egun edo hilabete edo lanketa hori etxeko urte osu ere euki ginke, ezta? Edo bintzat hilabete batzuk, ze aurretik. Gero proposamenak ez nahiz fungo banan, baina iruditzen zat danak ere dagokion batzordian lantzekuak eta integratzekuak diala. Lehen esan desun bezala, osotasunean ez da izango, baina iruditzen zat kopuruetatik eta baino askotan energia eraginkortasuna. Gaina bisok aipatu dezu ezta eta geukere ikusten deu. Adibide bat ipini noan, tuneletako argixak aldatziana. Hor askotan borondatia oten da eta ez dugu asmatzen gauzak etxen da, batzuetan jun etxentzakulako, eta danokotia hor, baina ez aurrekontutako aztian, urte osuan, pixkate gauzak ipintzen, lantzen, ekintza planetan eta jasotzen, pelmadia urtean ziarre ematen, ez da, pelmadia, hor gaixa horri pintzen, ez da. Eta nik, ez dakat izerren aurka etxeko motiboik, ez dakit batek ikusten doan esateko modua, esan dezuen zozen aurrian, ez dugu ikusten. Hor, COVID-en diru laguntzak hor bai ikusten gendula, bonuak izan, diru laguntzak izan, iruditzen zako hori oain esatia bat edo beste izan behar dela, baina diru bat eukitzia hor atenditzeko eonlik ezen arazuei hori ikusten dugu. Ez da zehaztapen hori, COVID-etzako diru laguntza zuzenak ematia, baina, ez da hori nire ikuspegisa, zuek ere badakazu bakoitzak zati bat, zehozen nahi bezu esan, luzatu dabe. Baina gauzatxo bat nahiko neuke esan. Bai, hori, 80 urtetik gorakuen bihar hortan, komentau dezue ez dela izein eta ala da, eta pena hundisa dakau. Aurrekontuak onartu ziren momentuan, COVID hau etorri zen, danok etxea joan ginean, erdi tonto arpeixakin gelditzu ginean, eta egisa da gauza asko ez ditugula egin, eta batzuk horrek izan dira. Urte bukaeran berriz martxan jarri deu, baina ja, 2021 behira, aipatu dian txosten horrek aipatzen ditun punto batzuk dia irizgarritasuna, dia apoio psikosoziala, esan dituzuenak, eta bakardadien apoioak, bestiak beste. Eta, nik bakarrik aitzatu ditut 3 gauzatxo honekin lotuta. Baina gauzatxo honek, adibidez Euskadi Lagunkoian helburu nagusixena da bakardadian laguntzia pertsonai. Eta Euskadi Lagunkoia gaina dirua baino geixo bihardoana da goa, borondatia eta indarra. Ze azkenean Matiak eskaintzen digun laguntza hori ez da ordaindu behar, Eusko Jaurlaritzak ordaintzen doalako programa hori, baina guk hemendikan, bai udaletxetikan eta bai herritxarrengatik bihar du borondatia, indarra eta goua hau aurra eramateko, eta helburu nagusixena da, horixe bakardadian apoioak ematia eta laguntzia. Gero, esendian programan helburu nagusixak, eredia, lehen esan dut dala pixkat zaintzaileak zaintzia, ez da? Mendekotasunak dakenak familixan, eta beuren helburu nagusixak dia formazio ematia, bai formazio teorikoa, bai praktikoa ere, laguntza taldiak osatzia, eraso berdina daken zaintzaileakin beuren artean, beuren esperientziak partekatzeko eta hortik ikasteko, eta laguntza psikologikoa horrek batzuk, eta geixo badaka. Orduan, hor aipatu dian gauza batzuk, bai Euskadi Lagunkoiak eta baitxa sendiak ere barnebiltzen ditu. Gero, irakurtzen baldin badeu txosten hori, ondorixo pilua doz, azkenen gorrixetan nola 5 edo 6 puntotan batuta, helburua da zartzarua etxian alik eta erosuen pasatzia, ez? Punto bada informazio kanpaina adinekua gizarte zerbitzuak eskaintzen duena ezagutzeko informazio kanpaina hori martxan dakau ez bakarrik adinekuai behira, baizik eta herri mailan hori iaztikan dakauna martxan do ohandik ez dugu erten, baina lastertengo deu.
Orduan, horri kolpe etxen dixeu, pertsona nagusiak balixuan jartzia eta beuren irudia hobetzia, eta hortako esan detere ongizateko 2.000 euro horrek olako itzaldixetako biderauta dozela, voluntaixuak zaintzazariak osatzia, eta hori da Euskadi Lagunkoian helburu nagusixena, ingurune integratzaile eta lagunkoiak sortzia bakardadian dauden bizitza soziala izateko, Euskadi Lagunkoia berriz ere, hiri planifikazioa, irisgarritxasuna, etxe bizitza egokixak eta bai honi ez diseula heldu, baina hau subsidia isuetan sartu beharko da, ikuspegi feminista bat sartu behar deun bezala ise, sartu beharko dugu baitxa adineko pertsonen ikuspegisa. Eta beste punto bada ere, orientazio eta aholkularitza zerbitzua erabaki garrantzitsuak hartzeko, etorkizuna planifikatzeko, zaintzaileak zaintzeko eta laguntzeko, eta hau da sendian. Orduan, momentuz ez dugu izain, badakiz eta pena ondisa dakat. Baina, bueno, kolpen diseu eta nik uste gauza ezko ingo ditugula. Eta datorren urtea behira, falta dianak. Ala da. Inigo parkatuko jazu, pare bat kontu, ez diote eman buelta horri zei da, oantxe kontuetu nien, pare bat kontu ez detela ipatu, arrazoia emateko zeuri, intangiblietan. Eta intangibliak ala da. Gerakinen erabilera hori batzorrean nebilinean komentatzen, guk egiz esan, guk geure aurrekontu osu etxeakuen hor egiz esan manejatu ditugu, baina gu bezala zuek ere pentsatzen manejatuko zen duela, baina bai dela intangible bat, ez da alako papeletan, ez da agerixan noa indik ez da, helduko da, eta Rubenek esan duen bezala, martxuan enbiarko du lanketa hori, ez pentsau, zazpizin egotzin gehiengo hori berez aplikatuko dugunik. Beste kontu bada igual, baina, bintzat debate baten ondoren, ondo esan dezun bezala, inbertsioak benetan debatitzen dira. Pena da, adibidez, Jose Angelek eta Ainizek erabili deuen gaixa, horrek ere debate harra ekarreko baleu, nik uste politxe izango zala, baina inbertsioak eramateu, ez da, izarrak dira horrek, nolabait. Eta egoki iruditzen zat, zalantza horrek eukitzia, eta akto de fe etxeko ez gozemen. Bestalde, erakutsi dezuzen zean aurrian, enijua konpromisik hartzea hitzez eta ekintzez nahiko neuke erantzun eman. Aipatu dezun lur erosketan kontu horri, eta horrek lehen ere esan dugu, aurrekontuen ipin eta gero ez etxeko ez ipintzi hobe. Bueno, ipin dezagun eta egin dezagun. Hori de idea, baina noski. Egin da gero engoitzu ondorixuak atea. Bueno, pixkate entzundakoei guk erantzuna, igual puntualizazioan bateo, nahi badezuen, bigarren txanda baten... Biztu. Aztuntzatelako komentatzea. Eta bat da, nik uste inigo kapatu dara. Aurrekontua da, udal honen lanabesiko tresnaik garrantzizkoena, pero bado, baitxare behakin batea, inbertsio gaur egun dakaun, esan dugun gerakin hori, oso gerakin hori, baina urtian zehar bere eguneko jarduneako lanabesik garrantzizkoena. Eta danok integratu behar balin bagea, korporazio guztiko, sensibilidade guztiak integratu behar balin bagea, eta aurkezten danean aurrekontua, aurrekontu horrek liturgia bat eskatzen dugu, leku guztietan ikusten da, hori, eske sentido minimuekin kontu bat emaza, liturgia bat da, bestela esaten da, hausia aurrekontua eta gehiengoen nola gehan, hau aurrera emango du, eta kitxo, eske, besteik izerre, espada integratu bihar, taldez aurretikan, ikusitxo balin bakazu, ez tezula koma bat mugitu nahi, ez da liturgien biharrik, baina berez, aurrekontuen negoziaketa bat ditzen balin bazako, liturgia bat eskatzen dugu. Eta liturgia horren barruan, gero, naiz eta gehiengu izan, eta askotan aldarrikatzen dizuen bezala, nik askotan zalantzan jartzen da, baina aldarrikatzen dizuen bezala, danon sensibilidadiekin izan behar dela, aurkari kiroli ikuspegitikan izan da. Aurkaria daukasuna, aurkari politikoa, irabazin de balen badezu,
zehor zer jaso, koma bat ere, zehor zer jaso, alegina indetela, eske nire izin hemen ikusten dut, antikan hortikan sartuko data, eske beste hori ere azkenean bestean den badota, ez, jaso, borondatia benetan erakutsi liturgia horretan, eta ez, astebeteko prozesu baten, hasierako aurrekontu proposamena, osotasunean, azkeneko punto arte, erakutsi ziguneko berdina. Hori ez da aurkaria irabazteik, eta danon proposamena dana esateik. Bueno, hori, bat, eta bigarrena labur-labur, Inigo Gerrazioaga astuentzat aipatzia da, aurrekontu honek bai berez eskatzen dola. Hau da, urtean ziarreko errabinte esan duen bezala, lanabesa gastuetako. Baina, benetan pisua dagana da hor dagoena inbertitzeko. Eta zorionez oain badakau. Hori jun behar da negoziak eta zuzena aurrekontuakin batea. Eta hor esaten bada, alkarrekin, zehatu behar da, konsensuz da jun behar da, proiektuak eta konsensuz da onartu behar da, dagoen artean da, negoziak eta hortxe edo. Horko gora berako pusketa txiki bat gora, bestia bera, hango 1.000 euro, 10.000 euro, ez dakinoko argi, bakinoko argi, hortikan aparte, igogailuen bai einez, gaur bai, gaurrez, horren ordez bestiain, 200.000 euro, 500.000 euro, horre bai di importantiak. Torrek, aurrekontuak, batea o bestea juteko baldintzatzen dugu botu emateakoan. Hoi nahi non esan. Azkenen, lehen aipatu, Inigoke aipatu dut, esan, errazioa daka, astuentzat niri komentatzea. Gerakina da, gure ustez, aurrekontuekin batea jumehar dan, negoziak eta puntu bat. Ezinbesteko dalako, lotuta dagoelako. Hoxe. Bai, galdiz nahi liturgia hitzakin. Bai, ematen dugu igual tontokeri badala, baina liturgia hori garrantzitsua da. Liturgia horrek sortzen dugu bai, atmosfera bat sortzen dugu bai debatian, eta dudai gabe desadostasunak egongo dira, eta azkenean, politikan majorixak doz. Eta hori onartu behar dugu, danok onartu behar dugu. Baina liturgia horren barruan sartzen da, bueno, hau zeba, hau ez, hemen ez dakago adostasuna, hau ezingo dugu aurra eraman, liturgia hitza, bueno, gustauzat, hori, etorkizune begira, bueno, datorren urrengo aurrekontu begira, abenduan onartuko dira zen aurrekontu borrei begira. Bueno, hori, pentsat, erabili eredu bezala. Eta gero, ekarpen azkenengo Europena izango litzake, bueno, alkatek epatu dana, konpromisoik hartu ez, baina ekintzez. Gu bai gure gain hartzen dugu. Osea, konpromiso jabetzen gara. Osea, eskatzen duela, ez bakarren alde bateko lana, baizik eta lan bikoitza eskatzen duela. Eta, bueno, espero dugu urte honek zentzu hortan ematea. Bueno, Jose Angel, zeuri, hau liturgixianak uste markauen digula, da, noi, bueno, nahi bintzate... Hori, eleizako iritza badala, baina berez ez telizko iritza. Ez, esan nahi, ni neu egisa esan, ni neuena abila liturgia kontuetan, eta batzutan egixara, norpean indarguniak ez dianean, ez tala baloratzen igual, ez? Ikustunet, danontzako importantia dela liturgixien asunto hau, pentsatzet guk erapunta haureula, eta oso kontuan hartuko eula mendik aurrea. Egixara askotan liturgia asko ikusten dela, eta ez dakiz emateko liturgixien ostian koma bat ere aldatzen ez dela ere askotan ikusi deula, igual geixi itxan. Zen liturgiak asko ikusi ditut, baina negoziazioetan eta aldaketak aurkeztutako aurrekontuetan igual ezain bestetan. Bueno, nik esan nahi nona zen, benetan, pentsatzetela, nik hau dana entzun da gero, ez deula guk hortikan egin, ez deula negoziaketia saiesteko moduan, benetan ez deula, bueno, nik ez dut hola bizi izan behintzat, eta nik esan nahi nona zen, liturgiak kontuan hartzen saioko gela, baina nik esatu dizut kultura zinegotzi moduan, niri Zabieldi eta Zabielgo kalefazioa eta berokuntzia eta horre danai, eta luardokua, eta hori dana, hori buelta bat ematiai, neuge mila buelta eman diotela, eta hori danoko ikusten behu, kolpengo isola fijo horten.
Zanet, liturgixan benetan zati dizut, ez teula igual, bueno, ez teu asmau, ez gai hau lertzea, baina nik benetan zati dizut hori enien gorala. Aurten igual proiektuen biharko dala, baina badala gai bat gu erek eskatzen gaituena, eta nezeute izen bat eukiez, eta bakizu batzutan aurrekontuetan lerro itxi jartzen den gero mugatu etxen gaituela asko, nik usten dute eraikinen konservazioko partida hortatikan benetan, benetan engozako lalekua. Nik esatizun nik niri tokatzen zaten hortatikan bintzat. Horrekin kontatzeko eta horrengo bat horrian ibezu, kolpengo iseu ja zin teknikarikin batu biako ginaken, o ze bada, gai bat guerek eskatzen gaituena. Bueno, igual ez hain baina esan nahi noan. Tira ba. Bueno, niri mozmotzian enget, ez? Apilak 2020 urtia, mutrigu konfinauta, jendia etxian, lane ezin junda, pandemia egoera larrixan, bai? Jendiak aukerak ez lanea juteko, eta batzar baten ginen, eta proposamen bat ekarri ginen, diru laguntza zuzenak. 150.000 euro, bai? Banatzeko mutrigu merkatari, ostalari eta enpresetan. Hori ejekutatuen zan. Bai? Orduan zagoen egoeria, oangoan egoerian berdina esan. Ez nire esaten oango egoeria ona danik. Bai? Baina orduan gu esan. Bai? Proposamen baten zan, orduan ere dudak egon zian. Bai? Baina gu garbizakon horien behar zala. Eta aurten, lehen Josebak esan doan bezala, bai, ez goz esaten hori ez da nikengo. Baina momentuan, lehengo egoeria doango egoeria ez da berdina. Oan nahi dana da, garapenetik lehen esan doan bezala, juntzen urtean zan estrategisa, mantendu, aurten da, mantendu da hasi. Eta ikusi irauna da, bono kanpainiakin etxen dauna da, saiatu azten. Eta horretxio aurten, dako gipinitza diru laguntza bat, porque COVID-a bandikan gaur hartian daun, bai, COVID-akin, herriko merkatari, ostalari horrei, bai, eta herrixan aktibidadia, dirua gastatu da aktibidadia sortzeko. Porque diru laguntza zuzenana, da, geuken ginen proposamena, 150.000 euro ipini, 154 merkatari, ostalari, denpresetan banatzeko herrixan. Orduan ez goz esaten, ideia ordo, bai? Baina guk hauan ikusten dauna da, guazen ekonomisa mobitzea. Guazen konsumua bultzatzea herrixan. Eta, por supuesto, egoeria beruz balin badijua, o txarre balin badijua, hori horregon gora. Baina guazen lehenko da behin mobitzea ekonomisa. Megortxe bat garrikan aldetik. Bueno. Bosketa pasatu horretik, bueno, liturgian, hori hartuta, liturgia eramango neuke, liturgia eramango neuke, urte osoa, eta nire nahi oso nahi askotan juten eliza, baina hori da, eliza urtean behin ez, astero joan behar dela, esaten zian amonak ez, arrazoia, hemen epizka berdin. Olako gaixak eta planteau da horre kontutako eta planteatzea ondo eta hartzen dugu, beti ikasteko goz eta hurrengo lanketa enbiarko dugu, zabalo eta luzio eta sakono, ados, hori hartu. Baina aldi berian hori hartzen dugun bezala pixka konbidapena urtean ziarreko lanketako ere bai, ezta? Lanketa edo proposamenak etxeata. Hori esan da, eta aurrekontua bozkatu horretik, pasatu berregu mutrikulantzeneko aurrekontu ere bai, dakigunez, gero hori aurrekontu kontsolidatuan bisek batea dikoa zelako. Lehen aipatu dut mutrikulantzenentzako udalak gorde doala 95.000 euroko kopurua, hori dalako mutrikulantzenek amortizazio eta zeretan, interesetan dakan kopurua. 4.400 amortizazioetan, da interesetan 404. Horrean, hori ere agertu etxen dut, datu objektibo ezin dira, hone bankuek emandakoa dira, eta horre beste gora bereik ez du. Bai?
ez da bosketa bateratua, ez? Bai, konsolidatua. Beraz, 2021eko udalaren aurrekontua eta matrikulantzen sozietate anonimoaren aurrekontuaren aldeko bozkak, abstentzioak eta aurkakoak. Beraz, aldeko bost, etxekalte. Aldeko 6 bozka, aurkako bost eta abstentzio bat. Beraz, onartuta geratzen dira aurrekontuak eta pasatzen dira boskarren puntura 2021 ekitaldira. Barkatu? Receso. Bai. Bolitxea ditzeko, ez mobilen lara. Bai, igual. Alberto eta zuen Laurok, gu lanetik hanguaz etxea, eta itzak isadaka usuek ez, Batzarrak eta zeizatia, behatzi dakarte ez da. Horretik esan dira. Bueno, boskarren puntuan sartzen nahi ginean, eta boskarren puntua deu 2021 ekitaldiko plantilla organikoa. Udalak dituan langileen zerrenda. Beste gabe lehen esan deten bezala, hau joandaneko urtietan datorrena da, aldaketeik ez daka 2020kotik, eta beste gabe, bosketa ekartzen da. Beraz, plantilla organikoaren aldeko boskak, hau batez jozoa, onartuta geratzen da, eta 6. puntuan, plantilla organikoakin lotuta dauena, plantilla organikoak udalak dituen langileen zerrenda baldin bada, lanpostu zerrenda da, udalak dituen lanpostuen ezaugarriak erakusten dituen zerrenda. Horretxio dia bie. Beraz, berdina, ohikoekin segitzen da, horrek bikixak izatea bata bestiakin harremanetan jarretzen data. Beraz,
2021 ekitaldirako lanpostu zerrendaren aldeko bozkak. Hau batez, ez dizut esan Joseba lehen Xabik alde indu, erreten indu. Xabik. Eta zartzen gara, 7. puntuan, martxoak 8 adierazpena. Hemen esan, batetik EH Bilduk sakala bere adierazpena, EUDELek ere bere proposamena zakan, eta alegin bat indala, adierazpen bisak batea ekartzeko, eta modu bateratuan, en fin, ekartzen dugu. Bueno, orduan horixe 9 puntuako konpromisoak irakurriko ditut, bale? Bueno, orduan, Mutrikoko udalak honako konpromisoak hartzen ditu. Gizartean, zaintza antolatzeko ereduari buruzko eztabaida bultzatzea eta eztabaida horretan buru izatea. Bizitza erdigunean jartzean, oinarritzen den ikuspuntu feminista batetik abiatuta. Zaintzaren erantzunkidetasun sozial eta komunitarioranzko bidean. Analisi egitea genero ikuspuntutik, kolektibo zaurgarrienen egoerari eta beharrizanei buruz, baita COVID-19aren ondorioei buruz ere, eta horiei aurre egiteko premiazko neurriak martxan jartzea. Udaleko genero indarkeria edo sexu erasoen emakume biktimei arreta hobea emateko protokoloa berrikusi eta osatzea. Mugimendu feministarekin eta emakume kolektibo desberdinen parte hartzeko prozesuaren bidez. COVID-aren krisiaren eragina arintzeko onartzen diren neurri guztietan genero ikuspuntua gehitzen dela bermatzea, laguntzez eta babes programez den bezain batean. Konponbide bideragarriak aztertzea eta ezartzea adingabekoen eta mendekotasuna dutenen zaintzari laguntzeko tokiko zerbitzuetan, zaintza baldintza duin eta bidezkotan egin dadin saiatuz edota erraztuz bai ematen duenarentzat, bai jasotzen duenarentzat ere. Hainbat sektoretako zaintzaileen artean topaketako espazioak sustatzea edota laguntzea, elkar babesa, prestakuntza eta artikulazio politikorako. Emakume, nerabe eta neskatoen ahalduntze individual eta kolektiborako ekintzak bultzatzea, tokiko eragile feministekin batera. Berdintasuneko tokiko politikak garatzeko eta generoa tokiko politika guztietan zehar lerroa izateko erabiltzen diren giza baliabideak eta baliabide tekniko eta ekonomikoak bermatzea eta babestea. Eta azkena, tokiko zaintza sare komunitarioei babesa ematea. Bakarrikan esan, gaixa, lehenengo puntuan aipatu duzu bezala, aurten, zaintza dela. Zaintza. Emakumeak dakan izan doan eta dakan oaindikan pisua, gure nagusi eta ume eta guztiak zaintzan. Gaia, aurtengoan, zaintza dela. Barkatu. Hau batez, onartuta egatzen da beraz, adierazpena. Erregu galderaik, maixan batek? Bueno, eskerrik asko eta etxetik jarraitzu gaitzu zuen, ez da saio osuan ondian 12 ikusbiak, egon baldin baia meritxue harra, eta etxean sosten hori ere, eskerrak ematia, martxoan berriz.